Kriston peni bat ez da horrek. Ez dakit, nik uste dut jendean ilusioa jokatzen da bela, ez? Zuk badakizu Osasunantzako historiku dela eta Baskidik beran eskuetan dagoen danengo dela juteko. Eta jendea aprobetxa gutxen da horretan, ez? Mila kilometro enbi dau, Osasunako batek, mila kilometro. Hori ez dugu lertzen, ez? Egizia kontratu da dela bost urterako. Baina da zelai bat ez da, ez da dixo bat, azteko. Mila kilometro enbi dozuz, horre suposatzen da danaz. Hotel bat hartu biozuan edo karabanaten jumbiza, eta hori sarrera oso garesti, ez nik ustot. Ba ez dakit, aprobetxa gutzen dala federazioi bat ez be, ba olako momentu historiko bateaz, ez? Eta penin botun duzte bat ez be Osasunako Baskidik, ez? Segun, azte bukara horretan Osasuna gaitxik, ba, esportu hundi bat enbidau, eta igual gero hori, ba, horrek eragin eukilek egudan, igual beste gauza batzuk Oporretan edo San Ferminetan, ba igual gauza batzuk ezin dutxu burutu, ez, eta pena handi zimotestu horrek bai.